Aizue, Tolosan, alde zaharretik kanpoko merkatariek beren burua ezagutarazi eta zonaldeko merkataritza sustatzeko asmotan moda desfilea antolatu dute. Eta guk gure modeloa bidali dugu, nahi aragago, arratsaldeon. Modeloa, bueno, saiatu geha, Xabier, baina zure baloraziorik ez didazu esan oraindik, ez? Zain nao, baina pasarela honetan denetik ikusi ali izan dut eta pixka bat zeintzuk diren joerak komentatuko dizut. Adibidez, kolore aldetik, mostaza kolorea, berde kakia eta baita ere granatea. Moda zinoiz pasatzen ezen kolorea babiltza. Eta horrela, nago ni jantzita, ni beti modan nago eta bestalde modan dagoena ilea. Ilea asko mainan, hemen badakizu kusperuki horietan ilea eramatearen joera, eta baita ere larrua, bai, berokietan eta baita galtzetan ere. Baina joerarik garrantzitsuena gaurkoan animal print, eta begira gainera nola daukagun animal print hau, zatikan Davinia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuek ez daukazu arroparik gainean? Ez. Dena pintatuta dago. Body painting deitzen da. Bai, hori da, hoxe. Zenbat denbora behar izan dute margolariek zure gorputza margotzen? Ordu bat eta erdi gutxi gora bera. Eta horrelako arropa edo jantzkera, zer noiz gomendatzen diguzu eramatea? Festa batea juteko eta izateko la protagonista de la fiesta. Arriskutsua aldaz, ezakit, eh? Nola? Arriskutsua den. Ez. Askorei, ba, ikutzeko, zakri nola baiteko. Zukitxiko dezu desfilea, horregatik egin duzu augustia, zein da balorazioa, pozik altzaudete. Bai, oso ondo. Ba, mar bat jarriko nioke, jendeari eskerrak eman, eta nervi askokin egin deu, baino, espero dut dena guztua egotea gaur. Davinia, mil esker, gurean izateagatik, eta ondo joan dadila zure performantza. Zenbat ingelesiko hitz, gaurkoan, Xabier. Eta hemen txea dauzkagu, gui begira, hemen txea datorren bikotea, arratsaldeon, Kristina. Arratsaldeon. Zu tabernaria zara, Kristona sekulakoa hemen antolatu duzuena, arrakasta ere erabatekoa da, pozik zaudete. Oso pozik, jende asko etorri da eta azkenen pena merezi izan du lana begitea. Lehen aldia da, hau antolatzen duzuena, horrelako lan desente egin behar izan duzue, merezi du? Asko merezi dut, lan oso ondia egin dugu, zegea, vamos, no bataz. Gainera oso urduri zinete, leno komentatu didazu guztia antolatzen. Zer espero dezute desfile honetatik, jende gehiago gerturatzea, erosketak areagotzea, ba, eta, edo Tolosa modako tontorrera eramatea? Ba, eta alaitzea ere, bai, ez, azkenen bizirean egoeran krisia eta dena ez dugu ezerrantzatzen, nera triste bezala, eta pixka eta alaitu herria, eta gombiatu ere bai erosketak egitea, eta ardotxo batea eratea noiz behinka. Aizu, zu tabernaria zea, modako joera zitza egin dugu, zeintzuk dira tabernako joerak? Ba, guen goz behintzat, txuria, da, la reina del mambo. Hemen ezakite... Ezakit hemen jendearekin hitz egiteko aukera izan duzun, baina komentatu zenutenean desfile bat antolatuko dugu, zer esan zuen jendea? Nik uste ez zutela espero olako montajea. Pentsatuko zuen, bueno, abertziteguen ez, baina olakoa ez. Ba, guazen desfilearen amaiera ikustean mi esker gurean izateagatik, Kristina. Eta Xabier, astelene arte, aio! Eta hurrengoan body paintinean zuharrapatuko zaitugu. Ausartuko altzara. Kusiko deu.